Goi mailako zientzilari horien artean daude Malek Seltsak, Poloniarra eta Maria Jesus Perugorria, beratarra. Gibeleko gaitzak zirrosia eta tumoreak aztertzen ditu eta horiek tratatzeko terapia eraginkorren bila diardu Biodonostiako laborategian. Egon naiz mundu hortan referentzia den ikerlari batekin lanean 3 urte eman ditu Newcastleen, Ingalaterran. Eta orain? Eta orain, duela urtebete edorrela, Euskal Herrira bueltatu nintzen Biodonostira lan egitera bai. Research Fellow programan hautatua izateko 3 eta 10 urte bitarteko esperientzia eduki behar da ikerkuntzan. Aditu talde batek aukeratzen ditu eta 4 urterako hautatzen dituzte gero emaitzen arabera jarraitzeko aukerarekin. Marek Seltsak kimikari poloniarra Euskadira etorri aurretik Estatu Batuetan, Italian eta Alemanian aritu da. Eta jaioterrian proposamen bati uko egin zion Iker Baskek eskaintzen ziona hobea zelako. Iker Baskeko zuzendariaren esanetan Euskadiko eskaintzak sinesgarritasuna eta egonkortasuna ematen die. Europa mailako ekimen onenetarikoa da. Jaurlaritzak epe luzerako apustu honen onurak azpimarratu ditu. Euskaditik kanpora joandako portzentaia importante bat, berriz ere etxera ekarriko dugula horri esker. Guztira 14 milioi euroko inbertsioa egingo da. Erdia Jaurlaritzak finantzatuko du eta beste erdia Europatik datorren dirua da. Programari ematen zaion euro bakoitzeko 2 jasotzen dira bueltan eta bide batez goi mailako ikerlarien harrobia indartzen da.